Liburu bati buruz hitz egingo dizuegu. Liburuan izenburua zera maitasuna da, egilea Miren Agurmea beda eta Marrazia Konde eta Probantzak ditu Tarritaretxea elkarra. Berezti eta Mr. X ditugu protagonistak. Berezti argazkilaritza eta poesia gustuk gustatzen zaio. Eta Mr. X egin musika. Liburuan alde bakoitzean beraien sentimendoak adierazte dituzte. Alde baten Mr. X eta beste aldean berezik. Da. Naiz eta oso argia ez da liburua, lagunkari izan daiteke erabakiak hartzeko. Eskerrik asko zuen arretagatik. Eta espero dugu zuetako bat ematek liburua irakurtzea.